eta bisio. Bai, lehenengo bideoa, jurretatik zuzenean idoiak bidali dugu. Han, handi joa. Ja, jenik ez. Barrera! Txoin, txoin. Txikiena hori izan du. Burutik berako eban zion. Txikiena hori izan du. Eta nik! Baina. Ze pasa, Penalti, arbitro! Arbitro, penalti, ba, ze. Kotxea den gidaria, ze, Kristo. Bueno, hori ere manipulitako oitako izango zen, da? Ikusten ez dakit manipulazio handi zen, Bai, bueno, ikusten zen, Gallartako eukenek bidali digun bideo maitagarria, animali polik batzune bideoa. Ez, baina ez eskatuik eta txakurrik eta tximino simpatikoik ez da hemen, Ez da, tximino simpatikoik. Ez da, ikusi. Errino zeroa. Hortxe. Haiek zer, ja, haiek... Gosa asetzen ari dena, animalia bat ikuste bat zuek kontuz, hobe da pakizak guztia. Hoi, basurde! Hortxe! Hobe, bazpare urruti bili. Ona, Nola bota hau nahi denik, Bueno, animali gehiagorekin jarraituko dugu. Foka batzuk, Ozeano Atlantikoan bizi izateia, beste batzuk itsaso Baltikoan. Jo, askotan dokumentalak atxaletan ikusitako, Baina, baina, bada udal igerilekuen ertzean bizi izaten denik ere. Etza esan. Gustau. A ber. Note egin, Este destino, Bai, bai. Hemen, azken egun hauetan Euskal itsasertzean azaldu direnen artean, bazen bakarren bat hori baino txikiago. Holako egiten aldi, zuek ez zuen seme ala baio. Bueno, ba... Zaten prepatzen juteatik, hola, noiz baite egiezke hola. Ez, hola, ez hain ondo, hola, uretan da... Hola, buf! Amuarra jana, ikiega, amuarra jana. Lotxarri, zetu. Pailazo, pailazo izango izala. Airi galdutu. Nez aldea lotxatzen. Algain ez aldea lotxatzen. Bai, bastan, bai. Aitxan, aitxan, zin, unako, bai, bajo xio, bai. Baina lotxatzen eko, ja. Telebizta ditu bata. Bara, launak, segi zuek bideoak bidaltzen eta gu jarriko izkizeu. Denak ikusteko moun. Goatu zenbakia, Xavier. Neu goratuko izu. Ez, alkainek goratuko izu. 6-0, zazpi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 zazp
gaurko aukeratu dana, orain txikusiko duzue. Jak! Ah, basta, no! Baina, bale, rumanan bat. Hostia da ito. Ziarra, gero! Lehengoan txofer abil batena erakutsi dizuen, erremolkedun kamioiari ondoan pendiz izugarria zeukala gainera, bide estu-estu batean buelta eman zion txoferrarena, hau etzen haren mailara iristen. Ez, erdirar, ez aliatzen. Baina tira. Bere erakustaldi, nahizia? Bueno, kitxo. Bueno, bai. Bale.